Beste urte batez, otoitzeiteko bihotz barritzeko itxaroteko. Nazareteko Jesus Mesias eta Salbatzailearen etorrerako prestateko aldiari ekingo dutzagu. Ereizaren dei honi eren entzun gore eginez erantzun geinkio. Eguneroko egitekotan korapilatua edo geratu egin gaitekez. Eta gizarteari, zein gure buruari dagokionez begi bizi dugun uneaz jabetu. Abendualdia hain zuzen be hori da. Aukera barria Jesusegaz bat egiteko. Eta aldi honetan hauze galdetu behar dutzagu gure buruari. Zelan prestauko dut neure burua Jesusi merezi dauan harrera eitzeko. Kristobok aldera horri erantzun behar dutzo prestaketa aldi honetan. Tomekaz tomeka, irakurgaiek emongo deuskuez argibideak eta bakotzak ikusi beharko dau, jainkoak zer eskatzen dutzan, eta batez be zer emoteko prest dagoan. Isaias profetak argi esan duzku zein jarre esan behar dugun, Jesusi harrera ona egiteko. Bakegia esan behar dugu geure bizigiroetan. Garaino honetan indarkeriak gogor astitzen dau hainbat herrialde, askotariko armakaz zoe eta sotifikatu, baina danak hiltzaileak. Mundu honetan danaiz liskarren bidez konpondu gura da eta inguru babar horretan. Profetaren berbak agintzari izateaz gainera gurari dira eta esaten duzkun hori ezinezkotzat joten dugu, bake grina. Borondate honeko gizon eta emakumeen bihotzean taupadaka dagoan sentimendua da. Baina eguneroko gorabeherak itxaropena galtzeko zorian jartzen gaitue, eta nahi hori egia bihurtzetik urrun geratzen da. Adi egoteko eskatzen duzkue San Paulok, eta San Mateoren evangelioak horixe da, abendualdiaren beste ezaugarri bat. Jakin-mina bizten jaku gertatuko danaren aurrian, urduritasun barik, baina begiek zabal-zabalik, uste oso itxaron behar duguta. Batez be, adi egon, hau da, pres egon gertatuko danaren aurrian gertatzen danean. Ez ustean harrapatu ez gaizan. Horregaitik, abendualdiek gogo eta egiteko otoitzeiteko. Gabonak prestateko aldia da. Badakizun non ipiniko dozun jaiotza. Abendualdian izango alda, espiritu sorgotzen deuzkoen irrika materialaren nahaztean jauzi barik. Errukirako, bakerako, eta norbere, bihotz barritzeko aldia. Horretarako, prestatu behar dugu etze eta bihotza. Eta jakina, aurre dugun egiteko handia da. Jauna, abendualdiaren hasiera emoidazu indarra, benetako gabona bizi izateko. Prestaketa ona egin daidan. Benetako gabon zena bizitzea gararosoten duztanari uko egiten dio dala. Egin zuzen seinoren bat benetako gabonetatik aldetzen dakarren gauza horrekaz bat esatozela erakusteko. Jainkoa guztiduna. Emoigozu zure fedunei, abendualdi astean guana datorren Kristoren bidea. Egintza honez beterik urteteko gogoa. Azken egunean bera aintzaz etortzean, hain eskubaldean jarririk zeruko erreinua lortu daigun. Abendualdi garai eukaristionegaz hasi gendun lehan kandela piztu genduan. Eta horregaitik otoitzean jangoikoari eskatzen dutzagu gugan. Fedunengan, abendualdi hasiera honetan gure fedea, gure itzaropena eta gure karidadia bihiztia dela. Birtuteek Kristoren topaketara ataratako aukera ematen duzkue. Hau da, gu haren bila urteten gara eta gure ekintzekin egiten dugu. Ekintzak ez dira funtseskoena. Baizen eta jangoikoaren maitasun horren sintoma dira. Gutako guztientzat egun batean bere, eskuinean egun jangoikoaren erreinua horretan pizteko modu bat da. Hor hartu jauna, zeure eskuzabaletik hartuta daktak jartzu guzan doaiak. Egizu, ogi arda honekin, oraingo bizitzaldian ospatzen dugun eukaristia, zuen ospenaren betiko sari izan dakigula. Ondasunen edo aurkezpena, ogietar dauen aurkezpenean, jangoiko eskatzen dutzagu onar ditzala eukaristianetan aurkezten duguzan ondasunak. Azken aldian, beragandik hartuak esaten ari garanaz.
Horregatik, kreazioaren jainko dena da, eta geuri tokaten daku jabotea. Eta berak bihurtuten dauz, bere gorputz eta odola. Eguneroko bizitza honetan, bizitza hilgarri honetan, betiko salbamenerako jantzi hori izan daiten giuretzat. Sakramentoen sakramentua. Gizakiari osoarentzako salbazio bidea erakusten duzku. Bera behin apalik etorri zan gizoneina, betidaniko zure asmoa betetzera. Eta guri zerurako bidea zabaltzera. Barriz etorriko da ehantzaz beterik, orduan guri bete-betean emotera, orain fedez itxaroten dugun saria. Abendualdiko lehenengo prefazioa da hau. Abendualdi aurreko prefazio honek Kristok egin eban eta egingo dagoan bidea erakusten duzku. Gure aragian egin ebana, hau da, geurekin egoteko etorri zana, eta gutako bakontzarentzat eukan berrerospen plana erakutsi uzkuna. Salbazioarako bidea erakusteko aitak eukan berrerospen plana, gorpuztu eban, arai joan Kristok. Paulo Seigarrena bere bizitzan parafrasetuz. Jangoi 40 maitasunaren lekuko izan zan, eta horrezegatik erakarten dagoen beste Kristoren mezu salbatzailea. Maizulez agertzen da, didaskalos lez esaten dago Biblia adierazteko bere ekintza eta bere bizitza hildo beretik joan zirela. Kristoren testigantzak bidea erakusten duzku bere aintzaren maiestaten. Datorren agindutako ondasunean parte hartu ahal izateko. Ondo aginduko Kristoren etenbako ipuspegia da. Horregatik itxaronaldian Kristoren beraren inguruan ikusteko gai izan behar dugu. Batez be bizitza partekatzen dugu pertsonengan. Horrela, hasten da abendualdi hau. Erne, jainkoa mundura etortzeari adi. Honegin daigula jaun ospatu dugun sakramentu honek, eta gizu mundu honetako gauza igezkorren artean erromez gabiltzanok, zeruko ondasunak maitatu daiguzala. Eta era horretan jarri daigula gure bihotza. Eukaristia amaitzeko, ospatu eta entzun dugun guztia Kristoren bilatzen benetako iragmaz, bera izan dela. Eskatzen dugu jangoikoari horrela, gure bizitza hilkorren Kristoren garratasun hori izan dagigu, bere etorrera era, bakarrez prestatuz, betierako balioetan biziz, beti eurengan, gure bihotza jarriz eta ez beste gauza batzuetan.